Bizkaiko Foru Aldundiko nekazaritza sailak ia 4,5 milioi euro zuzenduko ditu nekazaritza arloko inbertsioetara 2013 urtean. Sailak dituen programen artean garrantzitsuenetakoa da eta aurreko urtekoen antzeko kredituak izango ditu. Partida handiena nekazaritzako egituretan egindako inbertsioi laguntzeko planak hartuko du. Familiarteko ustiategiak modernizatu eta nekazaritzak Bizkaian egun dituen erronkei erantzutearren. Diru horren zati handi bat gazteak sektorera erakartzeko erabiliko da. Eta horretarako laguntza emango zaie lehen instalaziorako, proiektuen ebaluazio eta monitorizaziorako, erraztasunak emango zaizkie lurra lortzeko eta egun nekazari gazteek kudeatutako ustiategiak finkatzeko. Hori guztia sektore indartsuago eta dinamikoagoa lortzeko. Gobernu Kontseiluak urtarrilaren 8ko bileran eskabideen deialdia ere onetsi du. Ustiategi bakoitzari dagokion eskualdeko nekazaritza bulegoan izapidetu ahal izango dira eskabideok. Espedienteak nekazaritza garatzeko zerbitzuak izapidetuko ditu eta nekazaritzako foru diputatuak ebatziko. Horretarako, gehienez ere, 6 hilabeteko epea egongo da eskabideak aurkezteko ezarritako epearen azken egunetik hasita.